Adimen artifizial generatiboa informazioa eskuratzeko eta mundua ulertzeko modua aldatzen ari da. Ondo erabiliz gero, lagungarria suerta daiteke asmo positiboetarako, baina realitatea aldatu eta gezurra eta gorrotoa zabaltzeko daukan gaitasuna suntsigarria da. Azelerazioak eta ziurgabetasunak markatzen dute gure garaiau, zibilizazio erronka handiegienpean. Testuinguru honetan, gure hitzek, ekintzek eta balioek onerako diferentzia markatu dezakete. Horregatik gure sen onenak entrenatu eta zorroztu behar ditugu, gezurra eta gezurtiak atzemateko, gertatzen dena hobetu ulertzeko, zentzuz ebaluatu eta kritikatzeko, betiko tranpetan ez erortzeko, orain teknologia eta erabide berriek bultzatzen dituzten tranpak saiestuz, defendatu eta kontraerasua egiteko. Guztion artean defentsa kolektibo horiek sortzen lagunduko diguten komunikabideak eraiki behar ditugu,